Ikusen entzunezkorik onenaren txanda da orain, irabazleak Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasunerako zuzendari den Mikel Irizarren eskutik jasoko du garaikurra. Kategoria honetan finalistak hauek izan dira. Anboto astekaria, paperak lanarekin, Baleike hilebetekaria, Tapapala bi lanarekin, eta Goiena Telebista, armailatik saioa lanarekin. Ikus dezagun zein izan da irabazlea. Ikusentzunezkoen aroan bizi gara eta toki komunikabideak ere alegin handiak egiten ari dira euskarri horretara moldatzeko. Hala erakusten du kategoria honetan epaimaiak saritu duen lanak. Hasieran lanketa simple bat zena denborarekin hobetzen joan da, jauzi kualitatibo handia emanez. Bitarteko gutxirekin, baina gaiaren lehen eskuko ezagutza eta bidean ikasitakoa ondo aprobetxatuz, produktu didaktiko eta entretenigarria lortu dute. Alde grafikoa, plano aukeraketa eta argiztapena mimo handiz zainduz. Horregatik guztiagatik, Tokikom sarien epaimaiak erabaki du, 2017ko ikusentzunezkorik onenaren saria Baleikek aurkeztutako Tapapala bi sailari ematea. Eskerrik asko da noi. Egia esan, denuzkan finalistak zeintzian ikusita, ba, bigarren urtez jarraian, ez ginen espero, sari hau jasotzeikan, baina ondo hartua izan da. Tapapala. Tapapala izenaren nundik norakua esplikateko izuet, batez ere, kostatikan urruti bizizean eten entzat, edo arraun mundua gertutikan ezautu ez dezuen entzat, ez da? Arrauna zer dan, gutxuko erabera bat izue, kirol bada, traineruan ibiltzen dira, 14 kirolari eta estropadako egunean tentzilu egotea beste edozein talde kiroletan bezala. Baina arraunak bitxitasun badauka futbola edo eskubaloiarekiko, ezta? Talde kirola dira, eskubaloia, arrauna eta futbola, baina arraunean kirolari guztiak elkarren aldamenean daude zentimetro gutxitan 14 pertsona. Nekea eta tentzilua aurrera doan enean, jende asarratu ez da egiten, baino bai hizketako tonua gorantz joaten da. Bai, nekeak eragin da noski. Orduan, arraunariak nekatzen hasten diranean, arraunketa narrastu egiten da, haula. Arraunean gero eta okerrago hasten dira, eta orduan patroiak agindu bat ematen die. Eta agindua izaten da. Tapapala! Zer da tapapala? Badibidez. Aitor, tapapala! Horren nahi du esan, aitor, tapatu ezak arraunaren pala behar bezala. Behar bezain ondo. Baina hori, azkar eta ozen tapapala. Bueno, hoxe esan pixkat, ez? Nundi norakoa, ez? Tapapala izen buru honen nundi norakoa. Eta, bueno, amaitzeko, taldelana izan da, noski, arrauna taldelan bada, taldeko kirola, eta Baleike taldelana izan da, nik azaldu nahi zor, ni neu izan nahi zor izketan, eta berriketan da arraunean azaldu dena, Zumaiko arraun taldeari esker, grabatu izan ditugu bertako irudiak, eta nola ez, Baleikeko lantalde zabalari esker, lortu ditugu irudi hauek, lortu dugu programa hau, eta lortu dugu sari hau. Eskerrak, Baleikeko lantalde osoari, eta bueno, Zumaiko arraunzale guztiei eskaintzen diet sari hau. Eskerrik asko.